Enpresak kontsumoa bultzatzeko estrategia diferenteak erabiltzen dituzte. Bat, euren irudia zaindu, komunikazio emozionala, enbase eta paketeen edertasuna edo irudia. Jende ospetsu erabili euren komunikazioan euren produktua saltzeko. Eta esperientzi ederrak eta politak sortzea. Hori da erabiltzen dituzten estrategia gehienak. Daniel Kahnemanek demostratu zuen erabaki azkarrak egiteko erabiltzen ditugula sistema bat. Sistema emozionala, instintiboa eta oso azkarra. Horregaitik gure burmuinean dugun arreta, dugun sensazioak eta pentsamoduak eta emozioak sarritan inkonstienteak dira. Horren ondorioz, konstienteak egiten gara eta sarritan erosi dugunarekin damutu egin gaitezke. Erosketa erabakien ehuneko 80% inguru inkonstienteak dira. Hau da, direz emozionalak eta instintiboak. Orduan, badaude 200 inguru sesgo edo joera, eta joera horiek eragina dute gure atentzioan, gure sensazioetan, gure emozioetan, eta prozesu hori erabat inkonstientea da. Erosketak egitea komeni da beharrezkoa den gauza bat erosteko. Esteko zentzurik joatea erosketak egiten denbora pasan, edo triste nagolako, edo danak joaten direlako. Erosketak internetez egiten ditugunean, oso kontratuak gaude. Adibidez, hasten zara zeo zer bilatzen Googleen eta derrepente ezten zaizu gomendioak, edo erosten duzu liburu bat, eta beste batzuen erosketak ere azaltzen dira. Eta dendetan, eskaparatea, musika, nola dauden kokatuak gauzak, salmentak, hori dana eragina dauka guregan. Baina garrantzitsuena da gure egoera, eta gure egoera emozionala, eta hori gure esku dago. Zentzumenak eta sensazioak eragin handia dituzte erosketa momentuan. Koloreak, margoak, temperatura, textura, eta adibidez usaimena. Usaimena dauko indar handia, sarritan, zeo zer usaintzen dugu eta burura etortzen zaizkigu iraganeko memoria batzuk. Eta askotan hori erabiltzen da gure influentziarako. Zein da gakoa? Gakoa da konstienteki erosketak egitea. Eta horrek ze eskatzen du? Lehenengo, izan behar konstiente ze emozioetan gauden, eta bigarrenez, emozio hori kudeatu egin behar dugu. Zerbait behar badugu, zerrendatu egin behar da, eta denboraz joan. Ez joan azkar. Gauzak pentsatu eta konstienteki erabaki. Sortean.